aitzitzek 10 urte uki bazen bombardeoan, eta bere amuma Damasa Renteriaga egon zan musiken. Euren aitze eta ama ganadu ezaltzen egon ziren plazan, eta euren ebarreba Goiko baserri zen, Minarutzu baserri zen. De repente, euren nire aitzitzetan nire aitziten amumak ikusi ban abioiek eta bombak botaten ikusi biazen. Kanpora urte bien eta arbolan baten atzien ipini ziren. Gero bomba jauzi zan euren baserrira eta joan ziren Goiko baserrira nebarre baino. Nire birra amuma da nire birra itzitzen, egon ziren plazan ganadu ezaltzen, eta euren auzoko andra bat etorri zan. Euren auzoko andriek esan zien tranquilo egoteko, baina joateko saltzen euren umieri. Eta joan ziren, hartu bien astoa, hartu biezen gauzak, eta joan ziren. Gero euren erdizen bomba jauzi zan eta astoak horrikan joan zan etzera. Eta aitzitzek da amumak esan zien tranquilo egoteko. Tranquilo egoteko baze, ez abioiek gari artean etzun dute bazauzen ez dutzuela ikusten. Eta euren izeko eta osaba bai hilin ziren. Nire aitzitzen Jose Angel Mendia deitzen da, eta nire amuma Josefina Usatorre. Bombardaketaren egunean nire aitzitzek 10 urte zituen, eta nire amuma 3 urte. Egun horretan nire birramuma Elena Lejarzegi Gernikako plazan zegoen telak saltzen, eta bombardaketan hasi zenean dena batu eta bere seme-alaba bilatzera joan zen. Azkenean, lasaituta zegoen ze bere umeak Zaiobietako baserrian zeuden. Nire amuma Bitori Mirandona 3 urte zituen. Nire birramuma Juliana Kobeaga Gernikako Astelenetako plazara etorri zen, eta bere seme-alabentzako erropak eta oihalak erostera. Erosten egon zenean, 2 gizonek esan zioten bombardaketa hasiko zela, eta astoa hartunda etxerantza joan zen. Ordu etxerantza heldu baino arinago, basondora, bomba bat erortzen ikusi zuen, eta hegazkinak bere aurretik pasatu ziren. Heldu zenean bere seme-alabak hartun eta sazia artean eskutatu zen. Nire birra aitzitzen Crescencio Mirandona beste leku batean eskutatu zen, bada espada. Etxean ez hartzea erabaki zuten, objektibo bat zela pentsaturik. Amaitu zenean bombardaketa eguerdian nire birramumak Juliana Kobeagak tortilla bat egin zuen eta dena jan zuten, baina hala eta guztiz ere kanpoan jan zuten. Gauean etxeko tartean bildu ziren danak eta ohera joan ziren bildur askorekin. Gure aitzitzak aitzitze Benarrin Basterretxeak kontatzen zigun Gernika bombardatu zuten eguna. 1937ko apirilaren 26an aitzitzek 5 urte zeuzkan. Bere aitarekin egon zen lanean kanpoan. Abioi militarrak ikusi zituen, oiz gainetik, eta soldaduak ere ikusten. Orduan beldurtu egin ziren. Auzoko etxe batera joan ziren, eta han 2 ume zeuden. Haiek zaintzen geratu ziren. Handik ordu gutxira, gurasoen ama eta aita agertu ziren.
beldurraz jota. Orduan Aitzitze Bernardin Basterretxea eta bere aita etxera itzuli ziren. Astero nire birramuma Flora Olaetxea Herrigoititik azokara bajatzen zen, baserriko produktuak saltzera eta behar zituenak erostira. Bonbardaketaren bezperan hegazkin batetik papertxoak bota zituzten, esanez, Gernika erreko zutela. Astelehen horretan nire birramumak Gernikara joateko asmoa eukin baina esan joan. Beren auzoko andra batek goizetik Gernikara joan zelako eta berriro bueltatu zelako. Eta esan ziola zuz motzarra zegoela eta hobe ez joatea. Orduan nire birramuma esan joan. Bonbardaketa hasi zanean hegazkinak nire birramumaren bizkargane auzo paretik buelta ematen ari ziren gero Gernikarantz abiatzeko. Nire birramumak beldurra zuen. Nire birramumak ume bat eskutik hartun eta bestea lepoan eta ate ondora joan zen bonbaren bat jeuste maiakon korrika eskapetzako. Nire amuma Santa Uribarrik 14 urte zituenean bere etxean zegoen Belendizen. Bere etxetik bombak ikusten zituen jausten eta abioiak ikusten zituen Gernika lumo hiria apurtzen. Ere bai, zerua gorri ikusten zuen. Nire birraitite Cecilio Uribarri beren atzetik abioi bat joan zen. Abioiak ez zuen lortu hiltzea. Nire birraitite etxean sartu zelako eta salbatu egin zelako. Nire amuma Kasimira Garatea deitzen da eta Gernikako bonbardeaketan 6 urte eduki zituen. Bera gizaburun bizi izan, beren ama eta aitagaz. Eurek etxien egon zirela papatien, abioien eta bomban zaratak entzun biezen. Joan ziren eurek etxeko etartera eta 31 abioi ikusi biezen. Gerniken bombak botaten ibil ziren abioi batzuk, eta Gernike dana zuez beteta egon zan. Zerue dana gorri egon zan, eta amaitu zanien bombardeaketie, jentie, korrika iesik egon zan euren etxe bizitzak errein zirelako. Gernikako bonbardaketan Iraitzitek Jeronimo Albizuk 3 urte eduki bazen. Zentral elektrikoa baino aurrerago egon zan zulo batean eskutatute egon ziren Iraitzitek Jeronimo Albizu, bere aiztie Bitzuria Albizu eta Iraitzitzen ama, Julia Urkiza. Zulora sartu ziren nien aztoa itzibien gauzakin eta zulotik urte ziren nien aztoa bakarkia gozan. Iluntzien joan ziren etxera eta aita eta ziren egon eta etxeko animalizko ez.